Gizarte hobekien definitzen duten balioetako bat pertsona nagusiak zaintzeko modua dela esan ohi da. Baina Euskadin ez gara zaintzarekin konformatzen. Gure nagusiek gizartearen eraikuntzan aktiboki parte hartzea nahi dugu eta esparru sozial guztietan beren esperientzia eta elkartasuna eskaintzea. Urriaren bata, pertsona nagusien nazioarteko eguna. Sareen sarea, Euskadiko hirugarren sektore soziala gara.